izena da pika. Eta pika dire, pit pasuak eta beste bat da korta. Korta oso importante da eta esan dut ez zergatik. Pika da hori, ba, bi, korta. Eh? Oso, oso simplea da. Lehenengo aldiz musikoak ikasiko dugu hau, eta ikusiko duzue zenbat horiuna sartuko dugu. Lau aldiz egin dugu. Nik kantatzen dut, pika, edo, musikoak, kasotan, da, anaban, kantatzen dut pika, edo, anaban, da, ba, bi, korta. Oso importante da korta, zertaz korta, atzean gelditzen da eskuineko hanka. Atzean gelditzen da. Eta atzetikan nahi du esatea, atzetik hasin behar. Ba, bi, korta, hau atzean, bat, bi, korta, hori oso simplea da. Da, pika, hori da pika. Da, pika. Egin gode, beira, ikusi momento bat, egin gode, musikoa egin gode di, zuk ikusi, momento bat, nola den pika hori, eh? Kantatuko dut, anaban, baina da pika bat, lau aldiz, eh? Importantea da, zertan azkenean guk ikasi gendun fostimenta berrikin, eta fostimenta berri egiten gendun urratxak. Hau da, ibili bakarrik, ba, bi, hola, beha egiten dut, ba, bi, hola. Gero, gero dantzatzeko eta egiten hola. Antzatzen da, gorputza ematen du doinuak eta ritmoa ematen du beste tono, beste ritmoa, eta da, ba, bi, horta, ba, bi, korta bat, bi, korta bat, bi, korta. Eta daukagu, hor daukagu, lau pipa, eta betetzen dugu, zati bat musikoan. Hasiko, doinu gabe, horrein doinu gabe, lau pipa, da, bat, bi, eta korta. Korta, beti, korta bat, hola, atzean utzin behar duzu, zertaz, atzetikan berriz azekazten behar estetika. Atzean, bat, zin, korta, bat. Da, ibili. Bai, bueno, aitor zamaio ere, lanakotua, beha esagutzen duzu ondo. A ber, musikari gabe, a ber, bat, eta hiru eta bat, bi, korta, bat, bi, korta, bat, bi, korta, bat, bi, korta. Soberan gaude. A ber, horrein, musikak egin. Musikak egin. Urratxak, doinuak entzun, baina nire hitzak ere.